Hasieratik gaudenak, 80an hasi ginen. Gellerukupen historia 80etik dator. Eta, bueno, oraindikan, pues batzuk bintzat hemen gabiltza bueltaka. Gero etorri ziren hauek, lan pila bat iten dutenak. Eta, bueno, pues bultzada handia eman zioten, eman diogu denon artean, eta orain arte bintzat hemen jarraitze dugu. Noiz arte ez dakigu, lan asko ematen du Gellikupek, baina ilusioatako gu ere jartzen diogu, orduan ba. Momentu neurrea. Eta berritu inda, gaztiak eta beste idea batzuk batuzte, eta zehatu inda. Gauza gehiago iten jugu, leheno binon. Pentsatu behar da, taldian, gaztiak gerra lagun. Ez ki oso gaztiak. Osea, esan nahi dut, beraz adin tartean ari garan hitz egiten, ez? Osea, gazteena 55 bat urte edo izango txu, ez? Leheno kursua bakarra iten genuen, binoan beste gauza asko iten jugu. Herria irekita. Bai, herria irekita hoi da. Eta beste gauza, herriantzako beste gauza bat iten jugu. Nik hortikan joa ez pixka bat, ez? Emakume helduak garrantzia eta ikusi ezin hori alde bate uzteko, ez? Osea, hor gaudela, badakagula zer esatia, badakagula non bildu, non hausnartu, non ikasi, ez? Eta horrek nik ustut oso garrantzitsua dela gaur egun, ez? Hori da. Ez geha mugatzen formakuntzara. Hoi, importantea da, formakuntza, eta horrekin jarraituko dugu, asteazkenero eta ostegunero, baina ez geha horretara mugatzen. Eta herrian, bizkanaka, jungera, asanblada feministakin biltzen, eta jungea beste eragileekin batera elkarlanean, ez da? Hau da, herrian sortzen diran premietan eta herrian sortzen diran movimentuekin bat egiten dugu, eta saiatzen gara elkarlanean... Herri eragile bihurtu gara, erabat. Hori da. Artean asko hitz egiten da gazteen sexualitatearen inguruan, baina helduak ere badugu, eta horretaz ere hitzen beharra dago. Eta ikusi zeina, baztertua, ukatua. Tabu bat, beti. Eta orduan hortikan pixka bat. Bueno, eta zorionez azkeneko urtetan geixo heltzen zaio zinema aldetik edo literatura aldetik, geixo heltzen zaio, baina bandikan hor badago zer egina eta zer esana, ez da? Gaur egun ere sarri izatea badirudi ez dakit pekatua dela, ez? Bai. Edozein lekuta sartzezate, ni experimentatzen ari nizen gauz bada, eta zerbait esan marri alimadizute ere, harako erreserba bezala ulertuko te dit. Bai, haizu, ni sarri izango, urtiak izango ditut, baina ulertu, kaso zu baino beto gauzak. Eta horrelako historik, baina eske behin da berriro, zengea, hani bintzat, aukera eman dit, Gellikupek ikasteko, behar gaina, seguruna ez, baina hor, denbora guzin ikasten, baina ez niretzat bakarrik ikasten, eta hori importantea da. Baizik, ikasitakoa gero transmititzen ere. Nik biloak eta jendia dakan nire inguruan, eta nik hemen ikasitakoak oso errez iten zait transmititzia eta esatia, bueno, pues hau hola da, bestia hola da. Hoi eman dineik Gellikupek. Gero ze eman gero lagunak. Oso gai importantea. Hainbeste urte daramatzagu mesela, eta gure artean, eta psikologoa peak ere errekonozitutako zerbait da, istilu txikilena ere ez dugu izan. Gure artean leialtasuna diondu da, venga, lana eta aurrea. Eta, klaro, ere oso importante iruditzen zaite, persona bezala. Ikaste hori, nola esango dizuke, oso garrantzitsua da bizira operanako, osea, bizitzara guztirako. Barruan namakizu. Eta neurologo batek esan zuen bezala, buru gaixotasunak baztertzeko ez da ikastea besteik. Ikasten jarraitzen duen zerebrua ez da gaixotzen.